Kaixo lagunak, maite naiz. Gustatu zaizue dinosauruei buruz ikasitako guztia. Ikusten duzuenez, argazki hauetan gauza pila bat egin dituzu. Kartoizko diplodocus eta bere eskeletoa, tiranosauroren jolas bat eta bere eskeletoa, aztarnak. Erakusketa ederra egin duzu. Diplodocusua, margotu duzue, Triceratops, tiranosaurio, eta tiranosaurus gelan sartu zenean, gogoratzen duzue ze beldurra pasatu genuen, txantxa bat zela. Bideo egiteko errealitate birtuala erabili genuen. Eta orain, escape room egitea tokatzen zaizue. Oso divertigarria izango da. Hasi eta ikusiko duzue zenbat gauza dakizue dinosaurioei buruz. Ea, aurrera!